Homeopatia Samuel Hahnemannek asmatu zuen, 18. mendearen bukaeran, eta berak proposatutako printzipioetan oinarritzen da. Lehen printzipioa antzekotasunaren legea da, egun oraindik ezagutzen ez diren arrazoiengatik, Hahnemannek uste zuen antzekoa sendatzen zuela. Hau da, sustantzia batek pertsona osasuntsu bati eragiten dizkion sintomak pertsona gaixo batean kontrakoa eragingo lukela. Hau da, adibidez, kafeinak logura kentzen badu, Hahnemannek uste zuen erabil zitekeela loezina sendatzeko, edo suak erredurak eragiten dituenez, nolabait erabili daiteke erredurak sendatzeko. Homeopatiaren bigarren printzipioa da dosi minimoen legea, hau da, efektuaren inbertsio hori gertatzeko sustantziak uretan oso diluitua egon behar du. Hahnemannren ustez, sendagai bat are eraginkorragoa da, zenbat eta diluituagoa egon. Homeopatiaren printzipioek ez dute inongo oinarri zientifikorik. Sustantzia hauek hain diluituta daude, molekula bakar bat ere ez dela geratzen sendagai hauetan. Egia da, homeopatian sinesten dutenek esaten dutela urak memoria duela eta nolabait gogoratzeko gai dela bertan zer egon zen disolbatuta. Hala ere argi utzi behar da ikerketa zientifikoen bidez uraren memoriaren hipotesia ez dela inoiz frogatu, izan ere ur molekulak oso azkar eta etengabe mugitzen ari dira eta sortutako egiturak femtosegundo gutxi batzuetan deuseztu egiten dira. Medikuntzaren arloan, homeopatiak inoiz ez du frogatu ikerketa zorrotz eta kontrolatuetan placebo efektua baino eraginkorragoa denik. Argi dago beraz, homeopatia ez dela ebidentzian oinarritutako medikuntza. Prestakin homeopatikoak egiteko sustantzia natural baten estraktu hartzen da eta CH diluzioak egiten dira. Bat CH diluzio homeopatikoa litzateke estraktu horren volumen bat hartzea eta 89 ur volumenetan diluitzea. Ondoren, likido honetatik volumen bat hartuko genuke eta beste 89 ur volumen gehituko genituzke. Horrela, 2 CH diluzioa izango genuke. Prozesu hau hainbat aldiz errepikatzen da, 30, 100 edo 200 CH diluzioak lortu arte. Diluzio hauen ideia emateko, ulertu behar dugu, 16 CH den sendagai edo pilula homeopatiko bat lortzeko, molekula bakar bat disolbatu beharko genukeela urtegi honetan dauden 7.000 milioi litro uretan, edo 60 CH diluzio bat lortzeko, unibertso guztia urez bete beharko genuke eta bertan molekula bakar bat jarri. Molekula honek diluzio maila horretan eragin terapeutikoa izan dezakela pentsatzea, lehen esan dudan bezala, ez dauka inongo oinarri zientifikorik. Homeopatiaren arrakasta nagusiki placebo efektuaren bidez azaldu daiteke. Placebo efektua oso boteretsua da eta terapia baliogabe bat balioduna izateko beste bihurtu dezake gaixoak fedea badu terapia horretan. Beste zenbait kasutan, homeopatia farmako konbentzionalekin batera hartzen da, eta gero benetan zaila da esatea zerk sendatu duen gaixotasuna. Beste zenbait kasutan, homeopatian sinesten dutenek banakako kasuak aipatzen dituzte, niri funtzionatzen dit eta horrelako gauzak. Eta baliteke banakako kasu horiek benetazkoak izatea, baina ikuspuntu zientifikotik honek ez dauka inongo baliorik. Ez dugu ahaztu behar, ebidentzian oinarritzen ez den medikuntzak arriskuak dituela gaixoentzat, eta zentzu horretan ikerketa zientifikoek ez dute frogatu homeopatia eraginkorra denik inongo gaixotasunik sendatzeko. Izan ere, homeopatia ura besterik ez da.